Kontseilu Sozialista Bidasoa sortu dugu, belaunaldi eta lan esparru ezberdinetako langileon elkarlanaren bitartez, gaitasun sozialistak handitzeko helburua duen eragilea. Ziurgabetasun handiko garaia bizi ditugu. COVID-19ak osasun krisia eragita zezezik, lehen dizetorren krisi kapitalistaen ondorioak larriagotu ditu. Lan eta bizi baldintzen proletarizazioa areagotuz. Klase jabedunak gizarteko arlo guztiak dominatzen ditu. Azken hilabeteetan, akumulazio kapitalista berrezartzea izan da alderdi politikoen eta aparatu estatalen jarduna. Bien bitartean, langile klasearen oposizio politikorako aukerak debekatu dira. Hau da, biltze, manifestazio eta mugikortasun eskubideak urratzeaz gain, kontrol sozial itogarria ezarri zaio. Hau guztia gizarte eredu burgesean, langile klasearen botere politiko ezaren erakusle izan da. Burgesearen despotismoari, langileon ziurgabetasun egoera gainditzeko borondate falta eta gaitasun eza gehitu behar zaio. Horregatik, komunistok beharrezko ikusten dugu instituzio burgesekiko independentzia antolatzea. Kapitalismoaren gaitza gainditu ditzaken irtenbide integral bakarra sozialismoa da, klaserik eta inongo zapalkuntzarik gabeko gizartea. Horretarako, antolakuntza forma eraginkorrak sortzea nahitaezkoa zaigu. Aurkezpen honekin urrats bat eman nahi dugu antolakuntza komunista lurralde guztietara hedatzera bidean.